Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Apa, kaixo. Kaixo. Apa, Bori, zer moduz? Primeran, eta zuek? Ja, Ondo, baitxa gogotxu hemen zurekin solsaldi bat aukitzeko. Nire. bueno, gaur etorri da Bori gurekin hemen poskat. Eta, poste naiz. Nire. Bueno, zein da Bori, a ber, zein da? Naiz. Hori da. Kaixo guztioi, ni Bori naiz, aktivista antirrazista. 22 urte ditut eta bilbotarra naiz. Duela ja 3 urte edo, hasi nintzela arrazakeria borrokatzen. Giro sozialki eta bai tailerrak ematen, eta solasaldietan parte hartzen, eta horrelako gauzekin. Eta hemen egotea superpozik eta horatuta nago. Oso ondo, bai, bueno, indala hilabete batzuk, batera hartu ginen parte biziposako jardunaldietan, arrazakeria saritu ginen egun hartan, eta gaur bai, gai horri utziko diogu. Eta, bueno, gogoratzen naizela asteko ero pixkate apurtzeko, ez, bertaratutako pertsonei galtu geniela, ez, zer da arrazakeria, zuzela definituko zenuke, eta gero beze gabez ikusten dozu, ero pertsona txuriei ze hasten zaigu arrazakeria zitzen dugu nian berba. A ber, zer da arrazakeria? Nire ustez guztiok gitxo gara bera dakigu zer den arrazakeria. Pertsona bat baztertzea, berazalaren koloreagatik, eta txuritasuna, txuritasuna, guztion gainetik dagoela, pentsatzea. Baina ezke gertatzen dena da, arrazakeria ez dela bakarrik pertsona, violentzia. Arrazakeriari buruz egiteko, lehenik eta behin pertsona txuri buruz egin behar dugu. Eta hori zen, faltatu zitzaiguna bizipozako jardunaldietan. Azkenean, pertsona txurien papera, zein papera jokatu duten arrazakerian eta supremazismo txurian eta kolonialismoan, azkenean, arrazakeriari buruz egiteko, pertsona txuri buruz egin behar da, beti. Zezke, txarto esan da beraien errua da. Begia esan da beraien errua da, beraz, hori buruz egin behar dugu. Eta arrazakeria zer den definitzen, naiz eta privilegio txuria eta horrelako gaza, baina ez da bakarrik violentzia eta bazterkeria. Batez ere, arrazakeria sistemikoa da, eta sistemikoa eta sistematikoa da, beraz, ez da hain erraza zer den arrazakeria definitzen, beraz, arrazakeria pila gauza izan ditzateke. Bai, hori da, ez, askotan pertsona txuriek ero definitzen dutenean buratortzen zaien kontzeptua da, hori violentzia, diskriminazio oso bortitzak, ez, baina azkenean ez gara konturatzen arrazakeri hori esparru askotan dagoela, ez, hezkuntzan, lan munduan, egunerokotasunien orokorrian, ez. Etxe bat alokatu nahi baduzu, arrazakeria ere aurkatu behar duzu, pila bat lekutan, eta pila bat arlotan bizitzen duzu, arrazakeria eta batzutan, geratzen zaren plan, ezakit zergatik, baina zeo zer sentitzen dut, ez nahi oso ondo sentitzen, arrazakeria, batzutan geratzen zara pixka bat con sensación como, jolin, zer da, mira arrazagatik, emakumea naizelako, ez que ja ez dakizu. Igual bi gauzen gantik, ez? Igual bi gauzen gantik. Orduan, ni kasu horretan nik esaten duena da, gehienetan arrazakeria dela. Arrazakeria dela petatzen baduzu, gehienetan arrazakeria da. Naita ez. Bori, Euskal Herria arrazkaria daukala izango zeunela? Zoritzarrez bai, Euskal Herria ez da salbuespena, nik euskalduna bezala, badakit pentsatzen dugula, Euskal Herria dela gure pequeño oasis, baina azkenean Euskal Herria ez da salbuespena. Eta Euskal Herrian hainbat egoera arrazista bizi izan ditut, hainbat egoera arrazista ikusi ditut, eta egia esan da Euskal Herria mundu osa bezala ere
pues arrazista da. Jo, justo pasaden astean edo, ikusi nuen pintada batzuk, San Francisco azkenean Bilbon da pertsona migratu asko batzen diren leku bat, eta azkenean pertsona arrazalizatu asko daude hor, arabiarrak, afrikarrak, latinoak, denetarik, eta agertu zen pintada superhandiak, zena, moros y negros fuera ya. Eta hori zen. San Franen. Eta, nire ustez hori da, ezakit, porque es que justo auzo arrazalizatua da Bilbon. Dugun auzo arrazalizatu bakarra. Eta nire ustez apropos egin dute justo hor pintada egitea, baina beno. No sé, pena bat da. Baina hori azkenean da, basaten da bezala ez, gaztelaz la punta del iceberg, ez? Ikusten diran gauzak, ez? Baina gero adibidez, zuz esango zenuke zu eskola baten aziza, beste gainera ustote testu inguru txuri baten, ez? Adibidez ikastetxetan bebai ikusten da, ez? Igual esain evidentea den arrazakeri hori bebai bizi izan dozu, ez? Igual zuzena eta gainera beze arkako arrazakeri hori, ez? Bai, pila bat, ez azkenean eskolako pertsona beltz bakarra, ez ja pertsona beltz, pertsona arrazalizatu bakarra zarenean, pertsona ezberdin bakarra zara, eta ezberdina ezatean, zuzara el foco, eta irakasleak nire etortzera, en plan, txokolatea zara, tal, jolin, eta hori azkenean, eta adibidez, nire emakume beltza izan da, gurentzat gure hilea supergarrantzitsua da, eta kriston karga kulturala du, eta ni, neska beltz guztiak bezala, hilabetero, hilea aldatzen du, trentza ezberdinak egiten ditu, joia ez rastak ditu alako, baina txikian nintzenean, trentza berriak nituen, jolin, eta klasera joateko, beldurra, ez zen violentzia, baina, agian, gero ez da dugu violentzia den ala ez, baina ez zen violentzia, baina ez zen, hile berria deko, irakaslea egingo ditu broma edo txantza batzuk, tal, eta ja sentitzen zara, pues ezberdina. Eta agian, zuzade zure etxean, zurean egiten dizu zure hilea, eta zuzade superpozik eta superguapa sentitzen zara, eta gero ja eskolara joatean, ja zara guapa sentitzen, ja sentitzen zara baztertuta, sentitzen zara ezberdina, eta nire ustez, hori agian bai da violentzia. Agian bai da violentzia. Azkenean ume bat zara, 10 urterekin, eta zu hori nola gestionatuko duzu. Azkenean herramientak emozionalak ere ez dituzu 10 urterekin. Eta ezberdina sentitzen zara, eta azkenean bazu hori arrazakeria da. Eta hori da sistematiko, ez da sistematiko, baina jolin, irakaslea da. Eta ez dira ez da nire kideak, dira irakaslea. Orduan jolin eta irakaslea da, zu babestu behar duz zaituna, ez da? Baina gero? Hola, esan barko litzake bai, ez? Bai, igual falta da hori, kontzientzia antiarrazista, askotan gelditzen ga, ni ez naiz arrazista, ez? Atozu, baina igual ez da nahikoa, ez? Alto bat eman behar duzu, eta antiarrazista izan behar zara, horretarako lehenengo gauza arrazakeria dagoela, onartu, ez? Talen komentatzen zenu, ez? Askotan igual euskaldunak ero historikoki bai, zapalkuntza bat bizi izan da ben gizarte bat izan da. Askotan igual sentitzen da, ero pentsatzen da beran burua empatia hori daukala, zapalduta dauken beste batzuekiko, ez? Askotan, antarrazakerian ari diren uste horrekin dabiltza, ez? Baina ze gabez ikusten dozu, ez? Justo zuk superonda azaldu duzu. Azkenean, Euskal Herria herri zapaldua izan da, pentsatzen dugu, empatia hori dugula, tal, baina ez gara konsientez, empatia ez da nahikoa. Zuk ulertu aldozu edo empatia sentitu aldozu, baina borrokatu behar dozu, azerre egon bar zara. Nik egunero, nik ikaslea naiz, eta ni unibertsitatean egunero ikusten ditut ikasleak, eta ikasle
antolakuntzak, ikasle elkarteak eta guzti bere eskubideengandik borrokatzen eta ni superpozik eta super jolin. Baina ezke baude ikasle arrazalizatuak ere eta beraien borrokak ez du inork egiten. Eta nire ustez hori da falta zaiguna hemen Euskal Herrian. Ulertzea, uler dezakegu, baina borrokatu, hazer egon, reibindikatu, jolin, azkenean, herri zapaldua izan da izan alzara ere zapaltzen duena, zapaltzaile. Hori da, bai, oin justo martxoak 8 izan da oindala gutxi ez, eta askotan kolektibo arresalizatu feministei ero, esaten diete ez, feminismo hori banatzen ari zaretela, labeste. Jo, baina... Hor esate zeinuan ez, azkenean bebai emakumeak eren txuritasunetik, eren logikatik ero ari dira borrokatzen ez, baina agian falta zaie beste nahotza hori gehitzea ez, ero gehitzea borroka horretan ez. Bai, justo, zizke, nik entzuten dudan eta egiten dudan analogia beti berbera da, eta zen, hemen Europan bazeudeten borrokatzen bozkatzeko eskubidagatik eta hori super ondo tal, baina ezkera berean emakumeak emakume beltzak eta arrazalizatuak esklabizatuta zeneuzkaten. Beraz, zein da, dualitate hori da feminismoan dagoen feminismoan dagoen arazorik handiena nire ustez. Zezke azkenean empatia falta, ulerkea, eta gero, mezu hori da feminismoa banatzen ari garela ezke inoiz ez gara batuak egon. Eta munduko emakume guztiak batzeko, munduko emakume guztien perspektiba, sentimenduak, historioa, kultura, batu behar ditugu. Eta hori, naiz eta nik ulertzen dut super zaila dela, eta azkenean inoiz ezin dituzu pentsamendu guztiak eta borroka guztiak borrokatu, baina jolin, nire ustez inoiz ez gara batuak egon, eta egon behar gara. Beri, nik, zu Bilbokoa za, Bai, Bilbotarra. Eta, nik San Francisco gutxitan noia gara, eta beti, ikusi dugu horre movimento pila bat, gentian, arrazora dago, gente bilbotara, gentian beti gara... Bai, auzo horretan ero daren... arazoak, ero erratzen dian iztiluak, ero pertsona bilbotarren eta etorkinen artean hor ze goera dago, ez? Ze goera dago, jo. Ez dakit, nire ustez, eta... Hori normalian dago eriburua guztiak, ez? Parisen jundu bai dago hori zelanda Zatoruz bebai, baina nola, azkenean hiri guztietan dagoela auzo problematiko bat edo, baina nire ustez San Franciscon dagoen delinkuentzia eta hori ez da arrazari buruzkoa baizik eta pobrezarekin lotua. Pobrezarekin lotua. San Francisco bildu zenean, uste dut, 20. mendean edo, San Francisco bildu zenean, pertsona migratzaileak heldu baino lehen, jabazen auzo nahiko problematiko, azkenean, justo hemen, Euskal Herrian ez, baina justo Espainia guztian gertatu zen epidemia bat, nola zen, drogekin, la generación perdida, ezinarekin, la generación perdida, eta San Francisco bazen ere, barrio, auzo nahiko problematikoa, eta pobrezarekin lotuta dago, ez arrazarekin, azkenean, jolin, arraza,
leku guztietako pertsonak bilbora datoz, lan egiteko, bizitza bilatzeko, eta bai, gizarte guztietan badaude delinkuenteak, eta zer egin behar dugu. Azkenean, badirudi, que la única delincuencia que nos importa da, azkenean, pertsona arraza izatuena, eta ez pertsona txuriena, eta pertsona aberatzen delinkuentzia, politikoen delinkuentzia, bakarrik pobrea eta arraza izan behar zara, zuen delitua garrantzia izateko. Hola da, guztiz. Baina hori gertatzen da, azkenian prentza, eitzen da ben irakurketa guztiarena, ointxe bebai da bizte Valentziako presidentiak bebai, oin da bilitzen aste honetan pila deklarazio, eta zentzugabeko gauzak, ez? Zentzugabeko gauzak, eta gainera hori politika egiten, kolektibo hauekiko aserrea eragiteko jendean ganez, eta azkenean horrek izton kaltia dauka egunerokotasunean. Eta askotan igual, askotan komenta bizan dugu, ez? Mamadu herri txikietan egon izan da, ez? Etxeberri, Bergaran, eta igual berak bizizan da ben esperientziak, ez daukazer ikusirik, igual San Franciscon hasi ero bizidan migrante batekin, ez? Baina hori, beti askotan igual herrixetan bizidian batzuk, igual enfoke hori galdu itzen da bez, egisa da, igual persekuzio polizialak eta beste, igual herrixan ez diela inoikua, baina bueno, behintzuk gaukitzen nuen esperientzia bastante gogorra ertzainarekin, mobil baten desagerketaren bueltan, ez? Eta hor ikusi genuen desberdintasun hori, ez? Zela, derrepente, dutatzen da taberna batetik, eta 3 erolau autopolizia, eta eman mobila, eta ze mobil, zer ez nazabize, eta Bergaran, bertan, ez? Nire herrian gainera, M7 urte Bergaran bizitzen, beste, eta argitu zan, eta gisa zan, herrian babesa, Bergararen babesa sentituko genuen egun momentu horretan, ez? Azkenean oso pertsona ezaguna da, baina zer gertatuko litzaioke beste pertsona bat etorri berria izan bazan, ez? Ero beste jatorri bat, igual jatorri zen Galdarra Bergaran nahiko ondo dago jasota, ez? Baina zer gertatuko litzaiake pertsona horrek jatorriz Marokoarra izango balitz, ez? Eta, ostra, gu hor mobitu ginen, egon ginen bebai ertzainan gure aserrea adierazten, importantea dela bebai aserre hori adieraztia, eta hor dago beste adibide bat, ez? Arrasakeri instituzionala. Nik argi daukat, esango banu, pertsona batek banuan kafeterixan, eta pertsona txuri batek lapurtu dit mobilan, ez da nik detaile guztiak eman, ez dut uste, patrulla urtengo zirenik horren bila, esango ditu, bueno, bazelako zorte txarra agertzen bada, deituko dizugu. Seguramente, baina esango zeben pertsona beltz bada, egia se mobiliza dana, ez? Orduan, bueno. Oso tristia da, eta hori da, azkenean ikusten ez da arrasakeria, ez? Eta bizitzen demena. Eta, bueno, eta zer pasatzen da, nik uste dala bebai beste gai, eta labia dana gaur mai gainera, zer gertatzen da, pertsona txuri bati esaten dozkuenian, basan dozun hori, ero egin dozun hori, arrazista da, ez? Zela jokatzen dau pertsona txuri batek, ze joera dauzka. Zela jokatzen dute? Gudugu nire bai, ez? Handuzue. Zela jokatzen duzue? Nik azalduko dizut. Lehenik eta min? ¿Qué dices? Ni arrazista? ¿Qué va? ¿Qué va? Hori da beti lehenengo reakzioa. Zergatik? Hauzkot hartzen zuria. Hauzkotasun zuria, ez pertsona zuriok ez duzuen nahi onartu arrazismoa eta arrazakeria bat zuri, a ber, ea hitzak aurkitzen ditudan. Nire ustez, zuritasuna arrazakeriaren oinarria da. Hori da, arrazakeren oinarria da eta arrazakeriarekin superlotuta dago. Zezke, kolonialismo baino lehen, Espainiarrak adibidez, ez zirenia txuriak konsideratzen. Ziren, hemen kriston mezkla izan da beti, Afrikatik zenbat kilometrotara gaude. Karo, hemen gara superarrazistak, baina Afrikatik zenbat kilometrotara zaude. Eta gero oporretan, Tanger, tal, baina gero pertsona, gero hemen
pertsona arrazaizatu bat esaten badizu, oie, bueno, ez que ez pertsona arrazaizatu bat, baina esaten badizu, oie, arrazista zara, eta lehenengo erreakzioa beti, keba, zergatik ezin zara arrazista izan. Osea, zizka azkenean, txuria izatea, nire ustez, txuria bazara, momenturen batean arrazista izango zara. Claro. Ez que lotuta daude biak, beraz, onartu, own it, eta esan, bale, zer egin dut, zelan konpondu dezaket, Eta lehenengo barkamena eskatu igual, ez? Barkamena, bezke, pila gauza, egin ditzakezue, eta ez, beti da, keba, nik ez naiz arrazista, nik ez da, ez, kristolan egin, nik ez naiz arrazista, jolin, gian bai zara arrazista. Lamintxe horrek beran showan komentatzen dagoelako simil bat, esaten dago, zu autobusean soia zela, autobus gidariak frenatzen baduta, zu golpe bat ematen badiozu aurrekoari, zein da urtatzen zaizuna. Barkatu, ez? Barkatu. Orduan, zegaitxik kostatzen zaizu egin beste txuriei, ez? Kostatzen zaigu, esaten duzuten, esan duzun hori igual, ostra, barkatu, eta ez dut sekula hori pentsau, nik igarri izan dut, nik azanean bebai, ibilbidetxo bat hasi dut, antiarrazakeri honetan, ez? Nire privilegiotik, azkenean arrazakeria zuzenki ez dut bizitzen, baina, bueno, nik ama bezala badaukat ardura bat hor formakuntza bat egiteko, ez? Arrazakerian aurka. Eta gertatu izan zait, ez? Lagunekin, ezagunekin, komentatze orduan, seinalatze horretan, ez? Egin duzun hori, bieldu duzun mezu hori, rasista da. Eta euskortasun txuri hori oso agerian ikusi, ez? Que piel más fina, orduan ze ezin da ez errezan, hori beti esan dugu horrela. Ezin da zerrezan. Bizitza guztien esan da horrela, eta orain horrek importantzia dauka, azkenean minimizatzia, ez? Kolektibo razializatuak adierazten ari den min hori, ez? Ze kalte, hori horre badaukala jatorri bat, historia bat, ez dala... atzeti datorren gauza badala, eta sama motxila handi badaukazula, eta zu gainera, seguramente, hausartzeko esateko, niri kostatzen batzutan, ez? Eta txuria naiz, ez? Eta privilegiotik kostatzen esatia, hau, imagino, pertsona beltz batentzat, imaginatzen dut esatia, ez, ahotz altzatzia, ez? Moja jerejuk bezamen behin oso gauza deigarrixa, ez? Afaltzen zerela, unibertsitateko lagunekin, dana txurixak zirela, eta lagun batek komentario arrasista bat egin zebala, ez? Eta de repente, kriston isiltasuna sortu zala, danak berai begira, como itxointzen, berak zerbait esateko, ez? Eta igual gu badauku horbe bai ardura bat, ez? Naiz da guri zuzenki ez eragin, baina hemen bai onduan dagoen pertsona bati bai ari da eragiten, orduan ez itxoin, pertsona gainera daukan sama gainean, eta gainera espero berak izatia generatzeko malroio hori, ez? Edo ze malroioa sortzen da. Superonda saldu duzu, beti da, jolin, a ber, arrazakeria guztion arazoa da. Ez da bakarrik pertsona arrazaizatuen arazoa, guztion arazoa da. Batez ere, pertsona txurien arazoa da. Beraz, adibidez, unibertsitateko lagunekin bagaude eta 10 bagara eta pertsona batek zeozer arrazitak esaten badu, zergatik nik izan behar naiz zeozer esaten duena? Ez que nik egunero hori bai bizitzen dudana, beretan, egunero da, ea bori zer esaten duen. Ez, zuk zeozer esan, nire laguna zara, ezagutzen nauzu, suposatzen da arrazista ez zarela eta antirrazista zarela, zergatik beti itxaron ea bori zer esaten duen. Zergatik, zizki zuk ere badako zu hau bat, eta hotza, eta gainera nire ustez borroka antiarrazistan pertsona txurien ahotsa botere asko du. Beraz, eta gainera, euskotartzun zuriagatik, errezagoa da pertsona txuri batek beste pertsona txuri bati entzutea eta bere mezua ulertzea eta barreratzea, pertsona beltza, ¿sabes? Izan beharko gainera. Ja, baina holan da. Ni orain hasi naiz ulertu gauzak hori, razistak hori, porque dik hemen nire bizi guztie, hemen Euskal Herrian, herri txiki baten bizi naiz, Markinan Etxeberi, eta gero hemen Bergara, eta beti sentitzen dute nire etxian nago, Ja.
hasi naiz ulertu dizberdinak gentian realitatea, eta ea, hori ez, baina... Eta aita zarenetik igual bai, ez? Beste gauza bat, zeratu zu, igual nik ja bizi izan dudan guztiagatik, hau bazozta eragiten hainbeste, baina nire seme alabak ez zon nahi, hau bizitzia, ez? Naiz eta zuri ez afektatu. Adibidez nire kasuan, nik ulertzen zaitu zezkazkenean, nik familia superona izan dut, lagunak nahiko onak, azkenean, desinformazioa eta horik, baina lagunak nahiko onak, eskolan arrazakeria, baina ezke, horrelako gauzak bizi izan ditudanean, ez nituen ulertzen. Eta ez nuen ulertzen hori arrazekeria zela. Nik sentimendua, jorin bazterta sentitzen naz, ez zenia sentitzen naz, baina no. Zenean, umetxikia zara, eta ez dozu ulertzen, eta gero nagusiagoan, gero, prozesatzen, barreratzen duzu, eta pentsatzen duzu, eta dizen, honek ez dago ondo, honek ez tal, eta gero zuen zirkulo, betianik egon bazara, eskola batean, zirkulo batean, eta zuzara, como la negra de allí, eta la que aguantan. Zezke, bestela, adibidez, zurekin ez dira rasistak eta zuekin ez dizute zer egiten, baina gero pertsona arabiar batekin bai, eta pertsona latino batekin bai, eta beste pertsona beltz batekin bai, eta ea ezagutzen duzun pertsona beltz hori. Eta, jolin, azkenean da, naiz eta zuek nirekin ondo egotea edo toleratzea, zezke azkenean ez da celebratzea, ez da ospatzea, onartzea, borrokatzea, eta da onartzea, toleratzea, nire ustez. Eta gero, giro horretek ateratzen zarenean, jolin, ja pentsatzen duzu, ostia. Ostia, sabes? Eta zeo zer egin behar dugu, eta erderak egiten ez duen beste pertsona beltza bati, nola sentatuko lizaioke honek bizitzea, euskera egiten ez duen pertsona beltz bati, pertsona beltz batek nola sentitzen da Euskal Herrian, eta horrelako gauzak, azkenean, ni azkenean, hemendik, ni Bilbora super txikian nintzenean heldu nintzen, beraz, nik ezagutzen duan guztia, Bilbo da, nire iria, nire eskola, nire lagunak, da, azkenean, inork ezin dizetan bilbotarra ez naizela, edo euskalduna ez naizela, jaso dut, horrelako komentario jaso ditut, baina azkenean da, te estás delatando. Baina, bai. Guaz, ara, eta, euskaraz dakizu, beste ez, balako galdera gainera bikoitz, baina orduan zagaitik zara beltza, galdera benetan, benetako galdera da, zagatik zara beltza. Hori da benetako galdera. Baina, bai. Giro horretik ateratzean, bai. Arrazekeria, encima te pega de golpe. Golpe handiz ikusten duzu, jolin. Eta gainera batzutan hori, esaten dozunean, arrazekeria eta beste, azkenean minduta sentitzen dan hori, zure mina zabiz partekatzen, lortu dozun, resistentzia hori garatzen joan, zaez? Daukazu ja, sentitzen dozu poteretsu sentitzen zara, esateko behitu hori rasista da, beste. Eta zela askotan nik hori biz izan dobe bai, ez? Nire borroka honetan, zela azkenian, beste pertsona txuri hori sentitzen da minduta gainera, eta inkluso azarretu, ero gainera nizan naizela mindu duen hori, ez? Bai. Hori gertatzen da ere. Ez que ezin dut ulertu. Benetan, Osea, egunero flipatzen dut, flipatzen dut, azkenean, osea, zuk izan zara arrazista, eta gero zu zara minduta zaudena. Zergatik? Osea, eta hori da, erreflexio falta, empatia falta, zizki azkenan ez da erraza zalaketak egitea, eta ez da erraza zuk mal rolloa sortzen duena, dezeroso sentitzen zarena, eta gero jolin arrazakeri buruz egiteko eta boteretsua boteretsua sentitzeko hori prozesu bat da, eta nik orain duela 2 urte zan nuen arrazakeria borrokatuko dut, eta erabaki hori hartu nuen, baina ezki izan dira
18 urte pentsatzen eta txarto sentitzen eta ulertzen, azkenean da prozesu superhandia, eta ez da erraza antiarrazista izan, eta ez da erraza aktivista izatean, eta ez da erraza zalaketak egiten. Ezke gero zuk aurpegia zara, eta gero zuk malroia sortzen dozu, eta ez da erraza, eta gainera egiten dizut, komentario bat, ezke, beti esaten dut, antiarrazistak eta aktivistak superonak gara. Superonak gara, nahi duguna, guk azkenean nahi duguna bakea delako, gure eskubideak, Justizia soziala, ez? Justizia soziala, baina ezke benetako justizia nahi badugu, asko aldatu behar da honek. Eta privilegio asko galdu behar ditugu batzu. Privilegio asko galdu behar dut, eta sistema guztia apurtzen da. Aktivistak eta persona arrazalizatuak benetako justizia bilatzen badugu. Azkenean, guk bagaude hemen, gure mezua, helarazten, eta azkenean gure kultura partekatzen eta bakea bilatzen eta azkenean gure eskubideak errespetatzeko borrokatzen, baina azkenean benetako justizia bilatzen badugu auzitegietan adibidez, eta nola izango litzateke gizarte euskalduna eta espainiarra. Zizka azkenean, justo zuk esan zuena de Mazoni buruz. Ez dut bere izena esan nahi. Berak horrelako mezuak esaten baditu, horrelako mezuak eragina dutelako. Bestela horrelako komentarioak eta horrelako mezuak zabaldu. Eta mikroa jartzen diote gainera. Zabaltzeko mezu horiek, ulergaitza da. Eta gainera, justo, Valentzian gertatu zen dana, justo, ezke ikusi zen, pertsona arrazalizatuek duten kalitatea, eta pertsona arrazalizatuen duten kalitatea, eta honik zergatik esaten dut, azkenean pertsona guztiak dukogu kalitate humana, eta azkenean sabes, empatia, komunitate zentzua igual indartsuagoa da zuen komunitatetan, hemen gizarte txurian, baino komunitatea, komunitatearekiko konpromiso hori handixeagoa da. Baina atez ere jakinda, Valentzian nahiko arrazistak direla, eta Valentzian super arrazistak zarete, eta Espainiako leku guztietatik joan dira Valentziara, pertsona arrazalizatuak zuei laguntzera. Eta zuen presidentea partidu... Mira, ez dut esango. Gure aktivista zak, eta, Bilbon bizizaburri asko, ze ikusi duzu gaur egun rasismo gori... Ze faltada, Hori amaitzeko zer mezu botako zenuen, ze aldarrikatzen duzu. Ai, ez dakit, jolin, konsiente izatea, borrokatzea, azkenean gure ahotsa entzun behar da, nahi da ez, kriston boterea daukagu, eta batez ere gu gazteok, kriston boterea daukagu, mobilizatzen diren gazteei esan nahi diet, beste pertsona hain privilegiatuei buruz pentsatzea pizka bat. Nik ez zigor moduan eta ez atake moduan, baina batez ere, pentsatzeko eta jolin, pentsatzeko ariketari egitea. Eta jolina, lan pilat geratzen zaigu, azkenean arrazismoa gero eta gehiagora doa. Zoritzarrez, justo ateratzen, argitaratu zen uste bi egun edo bi aste pasadan bi aste jolin gertatu zena zen argitaratu zuten estudio bat zela Espainian arrazakeria gizarte espainiarra lehen baino askoz arrazistagoa dela. Eta hori egia da, ezki azkenean gu bizitzen, giro honetan lan egiten dugunak bizitzen ari gara hori. Gero eta gizarte bai espainola eta bai euskalduna gero eta arrazistagoa dela, zergatik.
Eta zergatik, zizki gero eta pertsona arrazalizatu gehiago ditugu gure ingurunean, errealitate gehiago, jolin eta zergatik gure gizartea lehen baino arrazistagoak gara. Oraindik lan pila bat geratzen zaigu eta ez desanimatu, zezke azkenean bideo honek da super neketsua, nekagarria, energia asko galtzen da. Baina ez neka. Gaur egun, mezu asko jentean da bilbotatzen Instagram o... Zare sozialak behar izan. Bai, zare sozialetatik. Horrekin ni usaruria... Kontran eta aldez. Kontran eta aldez. Bai, azkenean hori, daltabos bat, bai arrazista hoientzat, baina baita antiarrazistentzat. Igual lehen antiarrazisten agotza zaila guazan zabaltzia, ez? Oine, bentezare sozialak hori aukera hori ematen da. Zuen abotza bebai erabatian zabaltzeko, eta bueno, pixkanaka, dankan, guztiontzako mundu justu hau lortzen dugun. Hori da. Eskerrik asko. Alazerea bukatuko dugu, eta mezu bat dauko zu hori bialdu... Hori azken mezu bat, Azken mezu bat. Ai, ez da. Ero zura metxa, ero... Nira metxa, gizarte antiarrazista eraikitzea da nira metxa. Denok elkarrekin pakegaz bizitzea, eta ez, eutzi gogor. Pertsona arrazalizatuei eta aktivistei eutzi gogor, eta orain, momentua da orain egin behar dugu lan, orain egon bar gara atope, eta reibindikatzeko momentua da orain, eta eutzi gogor. Ez utzi azkenean pentsamenduak, eta zizka azkenean supererraza da, esatea, ez dute zer aldatuko, eta azkenean, ez, borrokatu, jarraitu borrokatzen, eta animo. Eskerrik asko, Bori. Eskerrik asko, Eli, eta eskerrik asko teknikari, eta, urrengo arte. Urrengo arte. Agur bai. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak.